Sustraya saioa zabaltzeko Galzorian dagoen abere arraza autoktono bat izango dugu hizpide, Euskal Herriko mendizaldia. Albistegian, Egurraren herria Boske Country kanpainaren berri emango dizuegu. Herritarrak zuraren balioaz sentsibilizatzea du helburu. Jarraian, karpin zentroa bisitatuko dugu. Hasieran zoa izan zen eta ondoren harrera etxe bihurtu. Bertan basa espezie ugari ezagutu ditzakegu. Laleze gaztandegian amaituko dugu. Aurten berriro irabazi baitute Ordiziako ardi gazten lehiaketa. Bertoko abere arraza asko Galzorian daude eta arraza hoietako bat Euskal Herriko mendizaldia da. Euskal abereen ondarea osatzen duten arrazak gure historiaren eta kultural txorra aberatsaren parte dira zalantzarik gabe. Araban, Lezamako herrian, Pedro Joserekin izan gara. Abeltzain petoa da eta maite du mendiko zaldiekin lan egitea. Abere elkarteko, Arabako Abeltzain elkarteko eta Euskal Federazioko teknikariak ere bertan ziren. Pedro Josek prestatu duen lurzatian hainbat behor eta behoka topatu ditugu. Orain arte mendian ibili dira beti bezala. Espazioa bertoko beste abere batzuekin partekatzen dute, adibidez, Terreina arrazako behi hauekin. Euskal Herriko mendizaldiaren morfologia identifikatzen lagundu digu Raulek. Gure arraza estandarrak dioskunez, zaldi gihartsuak eta sendoak dira. Gure mendietako orografiara ondo eginak. Hankaiarrera ona dute. Mendian ibiltzeko orduan arazorik ez izateko. Buru txikiak izan ohi dituzte. Eta ondo egindako ipurgaina. Oroar, gorpuzkera lerdena dute. Conjunto armónico del animal. Abere basak badira ere, hotzanak dira, eta beraz, gobernatzen errazak. Abeltzainak eta berekin dauden guztiek behorrak ukitzeko ez dute arazorik, ukitzen uzten diet eta. Gaur egun, Araban, 106 zaldi hazienda daude, eta 320 Euskadi osoan, gehienak estentxiboan. Berez egoera ez da txarra, hala ere zailtasunak daude kopuru hoiek gainditzeko. Bestalde, oso normala da Euskal Herriko zaldiak gure mendietan ikustea. Alde onak eta txarrak ditu, baina gaur egun arrazaren egoera nahiko ona da. 3.000 ale baino gehiago ditugu. Urte hauetan prezioak lagun izan ditugu. Aurtengo urtea onenetakoa izan ezpada ere, prezioek beherantz egin dute eta. Ganadu txikia desagertuz joan da eta gaur egun otsoa arazo handia da animalia hauentzat. Otso gehien dituzten lekuetan abeltzainek galera handiak izaten dituzte. Otso erasoak direla onartzea kostata baino ez da lortzen. Eta gure arazo handienetako bat hori da. Abeltzain gehienek mendizaldiari eusten diote bere esanaiagatik. Baina beharrezkoa da mendizaldiaren irteera komertziala bultzatzea. Gaur egun, batez ere Frantziara eta Italiara esportatzen da. Han, zaldi okela oso preziatua da, eta hemen horren kontsumoa sustatzeko ekimenak antolatzen dira. Gaur egun, irteera haragitarako saltzea da. Haragi gehiena atzerrira doa, eta moxalaragia gurean sustatzen eta ezagutarazten saiatzen gara. Haragi osasungarria da. Oso elikagarria izateaz gain, zaporetsua da oso. Euskal Herriko zaldimendiei buruz lau ekitalditan dastak antolatzen ditugu. Hamburguesak, gixatuak, moxalaragia sustatzea da helburua. Para su promoción. Abeltzaintza estentxiboak oroar onura ugari dakarzkio gizarte osoari. Adibidez, mendiak garbi edukitzeko ezinbestekoa da.
Horri esker, mendia suak hartzeko arriskua nabarmen txikiagoa da. O sea, lo que está claro es que unos montes... Gauza bat garbi dago. Larratzen ez diren mendiak kontrolagaitzak dira. Hori egunero ikusten ari gara. Animalia hauen onuretako bat inguruneak zaintzen dituztela da. Eta gainera, hondamendi handiak saiesten laguntzen dute, suteak eta abar. Espezie autoktonoi buruz ari gara, eta hau gure kultura da. Ez dira gure arrazak bakarrik. Horren inguruan dagoen guztia baizik. Las razas que tenemos en nuestro entorno. Pedro Josek beste lursail batera lagundu digu. Bertan, lote berezi bat erakutsi digu. Ganadutegi guztien artean aukeratutako zaldikoak dira, beraz, arrazako onenak. Pedro Josek zainduko ditu Arkautiko hurrengo enkantea egin arte. Enkanteak oso eraginkorrak dira Euskal Herriko mendizaldi hazienda guztien kalitatea hobetzeko. Aquí tenemos el lote de futuros sementales. Hauek dira egunen bateko hazitarako zaldiak. Hurrengo udaberriko enkantean aterako dira. Apirila amaieran Arkautin egiten den enkantean alegia. Orain, larratze prozesuan daude, eta negura arte bertan egongo dira. Gero, ukuluetara eramaten dira, eta haiekin harreman estuagoa dugu. Erdiez eta badaude ere, lagunkoiagoak izan daitezen. Poderlos manejar. Pedro Jose duela 30 urte baino gehiago hasi zen zaldi arraza honekin. Gogoko zituen eta pixkanaka Euskal Herriko mendizaldiarekiko zaletasuna gero eta gehiago errotu zitzaion barruan. 20 y tantos años. Duela 21 urte hasi nintzen. Behorrak gogoko nituen eta batak bestea dakar. Behorrak ugaltzen hazten zara eta pixkanaka hazienda handituz doa. Y vas poniendo. Oso abere menditarrak dira eta ia ez dute ukuluratu beharrik moxalak kenduta eta hoiek ere denbora gutxi. Urte osoa pasatzen dute mendian eta abeltzainen kontrola nahikoa da. Cuando en las yeguas las mendian daudenean eta erditze garaia denean zaindu egin behar dira. Lan gehiena orduan da. Gaut egun zaindu behar dituzu. Kume jaio berriak edozein tokitan erori ohi direlako. Beraz, erne ibili behar duzu. Edoskitzen eta amare jarraitzen hasten diren arte. Beraz, lan gehiena erditze garaian da. La época de partos es la de mayor trabajo. Euskal Herriko mendizaldia arraza autoktono bat da. Abeltzain batzuek egindako aleginari esker bizirik dira hau. Eta gure herriko abeltzaintza ondare aberatsaren parte da. Egurraren herria Boske Country erakusketa ibiltaria Euskal Hiriburutik abiatu zen. Baso sektoreak eta egur sektoreak duten garrantzia, herritarrei oro har eta ikaslei bereziki azaltzea du helburu kanpaina ibiltari honek. Las administraciones públicas junto con el sector. Gure sektorea sektore heldua eta ondo egituratua da. Eta administrazio publikoekin elkarlanean, gizartea sentsibilizatu eta kontzientziatu nahi dugu. Argi izan dezan, gure baliabide naturalak eta gure basoak zaindu eta mantendu behar ditugula. Eta haietatik, probetxu ateratzeko moduan, egin behar dugula hori guztia. Egurra behar dugu. Ez bakarrik biomasa gisa. Gure eraikuntza sektorearen euskarri gisa baizik. Eta zerbitzu ekosistemiko guztiei begira, aire eta ur garbiagoak eman diazazkiguten. Más puro, un agua más pura. Bizkaiko hainbat herritarako bideari heldu baino lehen, erakusketa Bilbon gelditu zen asteburuan. Baskegurreko Oskar Azkaratek ekimenaren xehetasunak azaldu zizkigun. Bertan ikusten dugun kamioiaren bitartez,
sortu ditugu 6 perfil diferenteak, 4 sektorekoak eta beste 2 gizartekoak, kalekoak. Gure helburua bereziki txikienei heltzea da, eta ikastola eta eskola diferentekin egindako programa baten bitartez bizitak edukiko ditugu, eta gero atzaldez bertan kalean eta dauzen jendeari, familiei zuzenduta gauz, eta hor gonbidapen bat botatzen dugu den hori bizita egiten eta gurekin parte hartzen olako dauzen aktibidade eta joku diferentekin parte hartzeko. Laster erakusketa Donostiara eta Gipuzkoako udalerrietara iritsiko da. BBK Karpin Fauna Enkarterriko mankomunitatean dago basafauna zaintzea du xede eta izen handiko zentroa da. Fauna iberikoaz gain, atzerritik ere iristen zaizkie animaliak. Guztira, 20 hektarea lur dira eta dena ondo edukitzeko eta animaliak behar bezala zaintzeko 15 lanpostu daude. Markel Anton, BBK Karpineko zuzendariak azaldu digunez, hasieran zoo gisa sortu zen, 2005ean harrera etxe bihurtu zen arte. Karpin Fauna gaur egun babes zentro bat da, eta hemen egiten duguna da animaliak bai trafiko ilegaletik etorritakoak, bai kautibitatean jaioak, edo zauritutako animaliak, agian zauri hoiek, utzitako aztarnak oso larriak badira eta azke bizi izateko posibles badira animali hoiek, hemen babesen hartzen ditugu. Behin hemen babesen hartuta, animali hoiek ja ez dira ugalduko, ez dute kumerik izango, zeren azkenean kume bat hemen jaio ezkero, hemen geratu beharko litzateke bizitza osorako, eta gainera beteko zuen leku bat, benetan beharra daukan animali batek okupatu ahal zuena. Familiak eta ikastetxeak dira bisitari ohikoenak. Hemen animaliak ikusten dituzte, baina elkar eragin gabe. Kontzientziazioa sortzeko animaliak nola iritsi diren azaltzen diete. Konfiskazioak, istripuak kable elektrikoekin, hegaztien kasuan, edo sendatu ezin diren animaliak dira harreraren arrazoi nagusiak. Gure helburua da bisitari guztiek, hemendik pasatzen diren bisitari guztiek, ez soilik animali bat ikustea, baizik eta kartelak ikustea, edo bai bisita gidatuaren bitartez, edo audiogidaren bitartez, bisitariari kontatzea zergatik animali hori heldu den ona, eta zer egin dezakegun hori berriz ez gertatzeko. Baten bat etortzen bada, jakin dezan, azkenean maskota hori erostea ez dela gauza inokuo bat, esango genuke. Atzetik ondorio asko kartzen dituela batez ere animalientzat, bai hori jaiotzen den kumearentzat, baita atzetik dagoen esplotazio horren inguruan. Animalia bakoitzaren atzean istorio bat dago, eta istorio hoietako asko gogorrak eta tristeak dira. Bruno hartzarrea aspalditik bizi da Karpin zentroan. Oso eroso mugitzen da, lekua haren premietara egokituta baitago. Bruno kume bat zenean erreskatatu izan zen, 4 hilabeterekin heldu zen ona, eta bera jaio zen kaiola baten barruan birzikelapen planta batean. Bertan zo pribatu moduko bat zegoen, eta animaliak kaiola txikietan zeuden, kanpora irteteko aukera gabe, eta baita zabor artean ere. Gaur egun badauzka 12 urte, eta litekena da, kume bat zenean salduta joatea bertatik, bideoak, espektakuloak grabatzeko helburuarekin. Baina, zenbait asoziazio animalista, bertan sartu ziren, ikusi zuten arazoa, eta horren ondorioz posible izan zen bertatik ateratzea, salmenta hori gelditzea eta hemen babesean hartzea.
BBK Karpin etengabe ari da lanean animalia bakoitzaren egonaldia eta bisitarien erosotasuna hobetzeko. Hegaztien artean, ontz handia nabarmentzen da. Hegaztegi berriak asko zabalagoak eraikitzen ari dira haientzat. Oraintxe bertan gaude egiten hegazti harraparientzako eraikin berriak, zeren hemen dauzkagun hauek, ja, orain dela ia 30 urte egindakoak dira, bere funtzioa bete dute, baina egia da txikiak eta ja zaharrak gelditu direla. Orduan egiten gabiltza beste batzuk handiagoak, eguneroko lana erraztuko dutenak eta animalientzako lekua ere hobeagoa izango dela. Makako hauentzat sortu duten espazioak antz handia du haien habitat naturalarekin. Kanpoaldean txabola bat dute, eta zuaitzak eta zurezko egiturak ere badituzte hortik ibil daitezen. Tximino haue guztiak partikularrei konfiskatuak dira. Haietako batek urteak igaro zituen kaiola txiki batean, balkoian. Hemen daude berberia makako guztiak daude inkautatuak, bai edukitza ilegalagatik edo trafiko ilegalagatik. Eta adibidez Oskarren kasuan, kaiola txiki batean bizi izan da balkoi batean, maskota moduan. Orduan erakunde animalista batzuk arduratu ziren bere egoerataz eta ona etorri zen babesean hartuta. Bitxia da, baina txabola kontuan hartuta ere oso gogoko dute aire zabalean egotea, bai udan, bai neguan, beroa ala elurra, berdintzaile. BBK Karpin zentroan, oreinak, orkatzak, hartzak edota putreak ikus ditzakegu. Ibilbide honetan, titi tximinoak eta iguanak ere ikus ditzakegu. Espazio klimatizatu batean bizi dira. Azkenik, harrera etxeko harribitxia ezagutu dugu, itxu dagoen pantera txiki bat. Hasiera batean ona heldu zenean, gizakiarekiko oso dependientea zen. Azkenean txikitatik pertsonekin bizi izandakoa denez, kontaktu hori behar zuen, eta gaur egun ja ikusten duzuen moduan, nahiko lasaiago ibiltzen da, plataformetan dabil, baina azkenean hilabete askotako lana izan da. Azkenean ona etorri zenean, pizkanaka kontaktu hori ezabatzen saiatzen joan ginen, batez ere berarentzat estres bat sortzen zuelako, dependentzia hori, estres hori eta berarentzat txarra zen. Orduan, pizkanaka ezabatuz joan da, eta hor sartu da hori izkutatuta, eta nahiko lasai egoten da orain. Ibilbide honetan gauza asko daude gozatzeko eta ikusteko. Hona hemen narrastien bizilekua. Haietako asko ere konfiskatuak dira. Boa ikusgarriak, sugeak eta askotariko narrastiak bizi dira bertan. Hemen berogailua beti dago piztuta. BBK Karpin bisitatu beharra dago munduko faunarekin praktikatzen diren ohitura txarrei buruz kontzientziatzeko. Gainera, zentroa Karrantzan dago. Paisaiak, gastronomia, ondarea, kultura eta historia. Denaz goza dezakegu hemen. Bukatu dugu hemen sugeekin, narrastiekin, reptilarioan, eta egia da ikusi dugula animalien zati txiki bat bakarri, baina gonbidatuta zaudete guztiak hona etortzera, ezagutzera animalien jatorria, eta guztion artean pizkat kontzintzatzea hona ekarri dituzten arrazoi horiek animaliei berriro errepikatzeko eta pizkat guztion artean babes hori egitera, azken finean. Eta gainera gero ikusten duzuen moduan, Karrantzarana oso aram ikusgarria da, ez oso ezaguna, eta gero adibidez Pozalagoako kobasuloa, edo Dolomitas ere museoa, oso leku aproposak dira bizita egiteko, oso gomendagarriak, eta baita ere hemen dauden ibilbide pilo, mendian, bai Ordunte mendietan, bai Armañon Parke Naturalean. Karrantzan eta Enkarterri osoan altxor ugari daude eta merezi du hoiek ezagutzea. BBK Karpin zentroa dugu altxor hoietako bat, jakina.
Urtero bezala, Ordiziako ardi-gazten lehiaketa irabazi duen gaztandegian izan gara. Hori delata, berriro ere Ilarduian gaude, Laleze gaztandegian. Izen bereko haitzulo ikusgarriaren ondoan kokatua, Jauregi Gorrotxategi izendiak 3 aldiz irabazi du lehiaketa garrantzitsu hau azken 4 urteetan. Ia ekoizpen osoa saldua dute, eta orain, gaztak etiketatzen ari dira ohiko bezeroen eskariz. Gelditzen zaizkigun azken enkarguekin ari gara. Gabonetara begira, ia eskari guztiak jasota dauzkagu eta. Beraz, hementxe gabiltza, gaztak etiketatzen eta prestatzen. Une honetan, hotzkanbaran dagoena amaitzen ari gara. Izakinak likidatzen ari gara. Lalezeko saltokian gordetzen dituzte euren ibilbide luzean lortu dituzten sari ugarietako asko. Euskadiko, estatuko eta nazioarteko garaikurrak daude. 10 urtean 3 aldiz Ordizian irabazteko erronka zaila lortu duten artzainek oso sari berezia jasotzen dute. Urrezko kutxa. Laleze hori lortu duten bakanetako bat da. Sí que ha sido especial, pues porque... Bai, berezia izan da. Ordizian urte luzeetan parte hartu dugu eta. Hasieratik bertatik hasi ginen gazta egiten. Urte askotan lortzen genuen finalera iristea, baina lehen saria etzen iristen. Baina azken boladan, azken 4 urte hauetan, 3 aldiz eskuratu dugu. 10 urtean 3 aldiz lehen saria irabazi dugunez, urrezko kutxa ere heldu da. Egia esan ni gogoratu ere nintzen egiten, aurten irabazizkero kutxa irabaz genezakela. Baina bueno, etxera ekarri dugu. Lo trajimos a casa. Garaikurrauen artean badago bat sendiarentzat oso berezia. Euskal Herriko txapelketan irabazitako kaikua. Gainerako sariak gutxietsi gabe artzainak ilusioz betetzen dituen garaikurra da hau. Sari guztiek hunkitzen, alaitzen zaituzte. Guztiek. Baina egia da, artzainoi gehien gustatzen zaiguna Euskal Herriko txapelketa dela. Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako artzain guztien artean egiten den lehiaketa da. Eta lurraldeetako txapelketetan sailkatu garen 10 artzainek hartzen dugu parte. Euskal Herriko kaikua lortzeak bultzada polita ematen digu. Mucho impulso. Kanpoan, paisaia zoragarri batean, Josemari badator bere ardiekin. Sua arditxakurremeak laguntzen dio, suak emaitza ikusgarriak lortu ditu arditxakurren lehiaketetan. Artaldiaren ondoan, Josemarik artzaintza estentxiboaren abantailak azaldu dizkigu. Batetik, ardiek denetarik jaten dute, eta bestetik, horrek onura handia dakarkio mendiari garbi mantentzen du eta besteak beste basosuteak ekiditen laguntzen du. Bueno, en cuanto a la calidad... Kalitateari dagokionez, askotariko landareak jaten dituzte. Belarra, hostoak, denetik. Landare mota asko jaten dituzte. Ez da gauza bera betiko belarra jatea, edo hainbat belar mota jatea. Lurrinak gauza guztiak aldatzen dira. Bestalde, mendia zaintzen egiten duten lana ezin garrantzitsuagoa da. Larratzen diren lekua garbi uzten dute. Sasirik eta sastrakarik ez dute uzten. Beraz, suteak nekezago gertatzen dira. Gainera hemen tximista asko erortzen dira eta urte lehor batean suteak piztu daitezke. Un incendio. Negun minean, ardiak artegian sartzen dituzte. Halere, beti saiatzen dira larregaraiak ahalik eta gehien luzatzen. Urtea nolakoa den. Urte batzuetan udazkena oso ona da eta abendura arte egon daitezke mendian. Beste urte batzuetan berriz, azarbasiran erortzen dira lehen elur malutak eta etxera ekarri behar dira. Eguraldiaren arabera beti. Depende cómo vaya la climatología.
Saltokian berriro, Elik gaztazati bat moztu du Josemarirekin batera dastatzeko. Ordizian irabazitako gaztaren antzekoa da. Ekoizten ditugun lote guztiak dastatzeko ohitura dugu. Kasu honetan, ekain hasieran saldu genuen gazta bat zen. Eta probatu genuenean, berehala ohartu ginen berezia zela. Puntu oso ona zeukan, beraz, bi gorde genituen. Entonces guardamos dos piezas. Probatzen jarraitu genuen, eta erne jarri gintuzten beste 3-4 gazta zeuden. Lehiaketaren bezperan, zein aurkeztu erabaki behartzen. Presentar, no? Eta gorde genituen gaztak berriro dastatu ondoren. Birekin zalantzan gelditu ginen, eta azkenean, hau eraman genuen. Bueno, pues llevamos este. Es un queso que funde bien en boca. Hauan ondo urtzen den gazta da. 6 hilabete izan arren, zapore ketu suabia dauka. Eta kean abari bazaio ere, gaztaren zaporea nagusitzen da. El gusto del queso. Eta gatzagia, pikin bat garratza, eta zapore gozoa ondo batzen dira. Gazta orekatua da. Están bien combinados. Proiektu hau, Elik eta Josemarik jarri zuten martxan 1982an ardiekin, eta 4 urte gero gaztandegiarekin. Arkaitz eta gaizka semeak Lalezen inplikatu dira eta familiako kide bakoitzak bere zeregina du. Guztien artean eskuratu dituzte lorpen hauek. Bueno, intentamos... Gure lana kontrolatzen saiatzen gara. Beraiek gehiago aritzen dira ardiekin eta esne ekoizpenarekin. Eta gaztandegiko lana arreta handiz egin behar da. Esne gordina erabiltzen dugu eta egunero desberdina da. Eguraldiagatik, ardiak larratu diren lekuagatik, beraz, lanean erne ibili behar dugu. Eta batez ere, hotz ganbaran gaztak ondo zaindu. Baldintza honetan ondu daitezen, lehortu ez daitezen, textura egokia izan dezaten. Que la textura sea la adecuada. Gaur egun, artzaintzan hasten diren gazteak oso ondo prestatuta daude, gaizkaren eta arkaitzen kasuan bezala. Oraingo gazteak, gizartea aldatu eginda. Bilakaera bat izan du. Eta artzain batek gaur egun askoz prestakuntza hobea behar du, guk hasieran jaso genuena baino. Lehenago prestatzen dira, eta sektorean hasteko erabakia askoz kontzientiago hartzen dute. Eta hobeto baloratzen dute. Es más de valorar. Gu hasi ginenean, ikastaro asko egin genituen. Eta ikastaroak egiten jarraitzen dugu, eta gazteek ere egin beharko dituzte. Bizitza aldatuz doa eta egunero ikasi behar dira gauza berriak. Ardi latxen esne gordinarekin egindako gaztak kalitate handikoak dira, eta Euskadin ez ezik nazioartean ere sona handia dute. Idiazabal gaztandegien lan onaren adibide ezin hobea da Laleze.